Izpi berdea atmosferan ematen den fenomeno optiko bat da, justo eguzki ateratzea ardoanean edo sartzen danean. Esan dezakegu, ateratzea ardoanean ikus dezakegun lehenengo izpia dela, edo sartzen danean ikus dezakegun azkenengo izpia dela. Berde kolorekoa ikus daitekena da, gertatzen dana da oso zaila izaten dela ikustea. Arrazoia zein da? Errefrakzioa. Atmosferan eguzki izpiek jasaten duten errefrakzioa. Hori da behintzat arrazoi nagusia. Ostadarrarekin gertatzen den bezala, eguzki izpiak errefrakzioak banatu egiten ditu kolore ezberdinetan uhin luzeraren arabera. Eta hori da gertatzen dena, eguzkia sartzen danean, zeru ertzetik sartzen danean, azkenengo momentu horretan gure begietara iristen den uhin luzera edo kolorea berdea izan daitekela. Oso zaila da izpi berde hori ikusi ahal izatea, bereziki eguzkia ateratzea ardoanean, orduan jakin beharko genukelako zehatz-mehatz zein puntutan aterako dan eta zein ordutan. Dena den, sartzen danean ere zaila da. Zer egin behar dugu bilatu nahi badugu? Bilatu behar dugu leku lau bat, ikusmen handiko toki bat, adibidez basamortua, itsasoa edo lautada handi bat. Egunak argia izan behar du, oskarbi egon behar da, bereziki udazkenean eta neguan pixkat errezagoa da izpi berdea ikusi ahal izatea. Eta sortea baldin badugu eta ikusten baldin badugu, segundu gutxi batzutan besterik ez dugu ikusiko, justu eguzkiak sartzeko gure latitudean behar duen denbora tarte labur hortan.